Egun batez, Aitor eta Eguzki beren etxetik atera ziren ikastolara joateko. Nekatu egin ziren, eta galdu. Eta azkenik, negar egin zuten. Orduan sorgin bat agertu zitzaien. Bi haur. Egunon haurrak. Zergaitik zaudeten igarrez. Galdu egin zarete. Ixo, maiteok. Angoian, nire etxea dago. Nire etxea dena txokolatezkoa da. Leioak bizkotxoak dira. Teilatua dena turroiarekin egina. Begira nire etxearen argazkia. Polita etila ezer ikusten. Guazen poliki. Ikusiko duzute dena txokolatea eta krema. Guazen poliki, dena txokolatea. Sorginak bi haurrak bere etxera eraman zituen. Sartu, hau da nire etxea, polita, Tori pastelak. Eta nola duzute izena? Nik Eguzki eta nik Aitor. Eguzkitxo eta Aitortxo. Ba, nire izena Lorea da. Loretxo bat naiz. Hau nire etxea da. Polita, Begira. Poto honetan vampiroen tripak daude. Beste honetan sugeak. Hemen labe zomorroak. Hor apoak. Beste horretan euliak. Janari gozoak egiteko dira. Eta hemen kaiola handi bat dago. Eta kaiolan hor txokoan txuri txiki bat dago. Sartu, Aitortxo, sartu ikustera. Sorgin bat naiz, aurra jaten ditu. Isiltzeko! Ni erditsuan naiz, eta zuk etxeko lanak egingo dituzu. Eta zure anaia, Lodi jartzen denean, han egingo dut.
garbitzeko! Bestela... Lotara noa! Sorgina lo egiteko etzan zen. Tori, jan... Umen azkalarriak zerriak! Zerriak! Ni, orain errekara noa, hurbila, nire arropa garbitzeko. Bitartean, zu, jan, bestela. Bi aurrak bakarri gelditu ziren. Eguzkik Aitorri makila bat eman zion Sorgina engainatzeko. Gero berriz, Sorgina sartu zen. Zer, dena jan alduzu. Ia, erakutsi zure besoa. Bai beso mea. Tori, jan gehiago. Jan gehiago, Tori. Eta zu dantzara. Dantzatu, dantzara esan dut. Neri dantza ikustea gustatzen zai. Dantzatu. Egun asko pasa ziren, asteartea, asteazkena, osteguna, ostirala, larunbata, baina igandean... Gaur igandea da. Igande santua. Igande santua. Igande zar. Socorro! Eso! Besoa! Bai mea oraindik. Berdin da, gaur jango zaitut. Lapiko bat behar dut. Lapiko handi bat. Lapikoan sartuko zaitut. Patatekin. Lapiko handi bat. Lapiko hau txikia da. Hemen mutila ez da sartuko. Lapiko handi behar dut. Giltza! Korri, Aitor, korri, gozen, korri! Eta horrela iges egin zuten. Etxean ama oso kezkatua zegoen. Non daude gure aurrak? Ama! Aitor! Eguzki! Aitor eta Eguzki geroztik ez zuten etxetik iges egin sekulan.